Michel Etxeberri basen Nafarroako kantaria 74 urtetan beti indartsu, bigarren aldikotz Olenpian kantatzeko Parisen. Egia da, gehienik adineko jendeek estimatzen dutela abeslari hau, baina egia da ere Euskal Herriko kantari bakarra dela hemen aretoak betetzen dituenak. Sala partikulara da, biztan du, respetu haniz behar da toki juntan, eta lehen handian, dila hirurte jadanik, biziki ongi pastu zen, eta indozetako ez berriz, maitetu, eskoldonen maitetu desafiuak. Izanen da, kantu xahar, kantu berri, eta biztan da Luis Mariar non keinu zomeit. Artista prestatzen ari da, eta gu ere hemen gaituzue, taulen gainean, nok daki Olimpia areto mitiko untan zonbat izena handi pasaden historian zehar, gaur hemen dugu publikoa prestatzen ari alde batetik eta orain taulen gainean eletako semea. Hau, tale espedientzia puskat, iduriz, jendek erraiten da enerbi hostia zira. Ez dut uste, gero ikusiko, banan, oai arte ongi doa ba. Nola irauten da, sekretua? Sekretua. Uste dut publikoan errespetua. Hori izanen dira eskualde guzieta ikeldu dina gaur, eta someitek ehun aldiz baino gehiago izena direnak. Hemen arrasa untsa zen, Michel Etxeberrikin, untsa kantatu do, besta errazen, jende aniz bazen, bizike kontenka. That's wonderful. Gostu guzietako entzabazen. Eskalduna. Ça donnait la chair de poule. Gure bihotzan da. Ederra, biziki. Lagun guzientzat, hitz bat, agur bat, uhaltari, pilotari, kubatajarentzat ere bai. Para rematar me hizo una canción, o sea, yo muy contento. Kantaldia bururatu da, Michel lagunen arteratu doa. Sentimendu handia, ez pauso emozioa ematen, kantaldi baten ez du bitxi balio. Ni hori dut pentsatzen gehienik. Iduriz, anitz emozio izan da, hortan da irabazten partida, edo kantaldia. Hau da ikasa zoe, ez da hitzatzen.